Dagoeneko udako oporraldia amaitu eta ikasturte berriari heltzeko egun gitxi gelditzen zaizkigu. Eta horren aitzakian, gaurkoan aurren ongizaterako eta segurtasunareko diseinatu eta garatutako eskola bideak proiektuaren berri eman nahi dizuegu, baita honen hasiera data iragarri ere. Irailaren 9 izango da ekimenaren abiatze data eta egun horretatik aurrera Amorebi eta Etxanoko ikasleak oinez joan ahal izango dira beren ikastetxeetara, modu seguru, jasangarri eta osasungarrian. Horretarako espresuki diseinatutako ibilbideak eginez. Proiektu hau herriko ikastetxe desberdinekin elkarlanean garatutako proiektua da, eta helburu nagusia da gure udalerriko ikasleen artean bizimodu osasungarriagoa sustatzea, eta noski bide batez autoz egiten diren desplazamenduak murriztu eta horrekin batera kutsadura ere murriztea, segurtasunean irabazten dugun bitartean. Eskola bideak 2030 agendaren barruan kokatzen da, eta gure aurrentzat bide segurtasuna hobetzeaz gain, aurren autonomia ere sustatzea du helburu. Gure ustez funtsezkoa da aurrek txikitatik ikastea zein garrantzitsua den ingurumenarekiko arduraz eta errespetuz jokatzea. Esan bezala, ibilbide seguruak diseinatu ditugu ikasleen etxebizitzetan eta ikastetxeen kokapena kontutan hartuta. Ibilbide bakoitzak gainera elkarguneak izango ditu, leku estrategiko, seguru eta eremu irisgarrietan, ikasleak batzeko. Ikastetxe bakoitzak bere ibilbidea eta elkarguneak izango ditu. Adibidez, Larrea eskolarako ibilbidea herriko plazan hasiko da 9 eta 5, eta Luis Urrengo etxea kaletik Euskal Herrian parantzatik igoko da, 9:30 zentrora iristeko. Andramari ikastolaren kasuan, ibilbidea ere herriko plazatik hemendik bertatik abiatuko da, 8 eta 25, Larrea errekati pasatuz, 9:10 gitxiagotan ikastolara iristeko. Aldiz, Karmengo Ama eta El Karmelo ikastetxeko ikasleentzat 3 ibilbide ezberdin ezarriko ditugu, bakoitza bere ordutegi eta elkarguneekin. Gainera, lehenengo astean, begiralez lagunduta egingo dituzte ibilbideak ikasleak. Horiek ikasi eta barneratzen dituztela ziurtatzeko. Begiraleak elkarguneetan egongo dira, ikasleak eskolara bidean laguntzeko. Ibilbide berriekin ikasle guztiak eroso eta seguru sentitzea da gure helburu nagusia, eta horregaitik desplazamendu metodo berri honetarako trantsizioa ahalik eta arinena izatea nahi dugu. Amaitu aurretik, proiektu honen oinarri den lankidetza ere erreparatu nahi nioke. Eskola bideak ekimenari esker ikasleak eskolara modu seguru eta jasangarrian joateaz haratago ikasleen udalaren eta oro har komunitate osoaren arteko lankidetza sustatuko baita. Eskola bideak proiektuak arrakasta izan dezan elkarlana ezinbestekoa delako. Horretarako, hain zuzen proiektua hasi eta hilabetera ekimenaren ebaluazioa egingo da. Inkesta eta elkarrizketen bidez, proposamenak jasotzeko eta hobekuntzak txertatzeko. Eta orain bai amaitzeko ikasle oro animatuko dut ekimena honetan parte hartzera eta elkarrekin eskola bideak arrakastatsu eta eredugarri bilakatzera gure herrian. Eskerrik asko.